sare bat. Eskerrik asko. Donostira etortzen naizen lehenengo aldia da. Eta ez dakit zer esan handirik izango dudan zuentzat. Zeni uste dute ekintzailetza benetan osasuna ona duela hemen. Aurkezpenak niretzat liluragarriak izan dira. Atzo esate baterako esan ziguten ikastetxean enpresa izpirituen, enpresa gogoa baldin badago, ikaslek ere izango dutela enpresarako gogoa, ez da? Eta alaxe da, ni ere ados nago. Behar bada zuetako batzuek ezagutuko gaituzue. Gure sarea oso sare handia da, eta nik Europako eskualdea ordezkatzen dut. Europako eskualdea handienetako bada. Europako 40 herrialdetan lan egiten dugu, ez dugu irabazi asmorik. Eta ekintzailetza eta lanerako prestakuntzan jarduten duen antolakunderik handiena gara. Eta datorren urtean gainera 100. urtea beteko dugu. Eta interesgarriena ez da 100 urte beteko ditugula, interesgarriena da aurrera begira gaudela, ea datozen 100 urteetan zer egin dezakegun. Tira, egun hauetan asko hitz egin da badugula erreakzionatzeko, erantzun bat emateko premia gorria daukagula, ez da esan izan da. Eta enpresarako gogoa behar dugula. Eta nik ez dakit hori den terminorik egokiena, baina guk horrela erabiltzen dugu, enpresa gogoa. Beste batzuk erabakitzeko grina, erabakitzeko almena aipatzen dute, baina denok dakigu zer esan nahi dugun. Ekiteko gogoa, kemen hori, ez da? Gure eziketa zentro guztietara iristen adiren gaitasun batzu dira. Guk arlo publikoarekin eta arlo pribatuarekin lan egiten dugu, enpresekin, hezkuntza munduarekin, politikariekin, gobernuzkanpoko erakundeekin. Eta lanbide ziketarekin ere jarduten dugu, lehen mailako hezkuntzarekin ere bai, bigarren mailako hezkuntzarekin, institutoekin. Eta nirekin Blanka Narvaez etorri da. Eta Blanka Narvaez duzue guk Espainian dugun erakundearen arduraduna. Espainia oso herrialde handia da, eta hainbat erronka ditu. Eta eskualde bakoitzak baditu bere erronkak, baditu bere politikariak, baditu bere erakundeak. Eta gu 31.000 ikasle ganaino iristen gara Espainian. Guretzat oso garrantzitsua da ikastetxea eta enpresa lotuta egotea. Eta nire lagun hau, enpresetako 2.000 bolondrez baino gehiagorekin aritzen da lanean, horretarako hain zuzen ere, hezkuntza sistema, lanbide heziketa eta enpresariak kontaktuan jartzeko. Nik 25 urtetan amat honetan lanean. Eskolak ere ematen ditut nire herrialdean, baina nazio mailan ere aritzen naiz eta Europar Batasunaren mailan ere aritzen naiz lanean. Eta konparaketa asko egiten dira, eta erronkak eskualde batetik eskualde bataren eta bestearen arteko erronkak ia beti antzekoak izaten dira. Ni Europa erdialdean eta ekialdean hasi nintzen lanean, hain justu Berlingo horma erorita segituan, eta garai hartan merkatu ekonomia hitz egiten genuen, ezta? Eta uste genuen beharrei erantzuteko estrategia bat zela. Horretarako, irakasle guztiek parte hartu behar zuten, zientzietakoak, hizkuntzetakoak, ekonomiako irakaslek ere bai. Eta behar bada zuek pentsatuko zenuten mikrofinantzaketari buruz hitz egingo nizuela, edo enpresa mintegiei buruz, edo start-upei buruz. Ez dizuet horretaz hitz egingo. Europa erdialdean eta ekialdean lanean hasi nintzenean,
Europak postkomunistari buruz hitz egiten genuen. Eta nire ustez herrialde horietan ekintzailetasunaren irakaskuntzak oso paper garrantzitsua izan du. Ekialdeko Europa azari naiz, Nik nahiago dut ekonomia politikai buruz hitz egin. Enpresarientzako pizgarriei buruz. Eta arlo horretatik, eta zuetako batzuk irakasleak izango zarete eta hau ikusia izango duzu ez da. Nik azaldu nahi dudana da, neurri hauei buruz, ikasleak gurera ekar ditzakegulako, eta herrialde askotan horrelaxe egin dugu, eta duela urte batzu baino bi bider ekintzaile gehiago dauzkago herrialde horietan politika hauei buruz. Eta batzuek esango digute, ekintzaile ez da sortzen, ekintzaileak jaio egiten da, eta nik uste dut jaio egiten dela, baino sortu ere bai. Gazteengan sor dezakegu enpresarako gogoa. Enpresarako ibilbide bat eskaini diezaiekegu. Hori egin daiteke. Eta aldi berean, beste gauza bat ere gogoan izan behar dugu. Hau da, nik uste dut, estatuetako politikak ez dira nahiko azkar aldatzen ari. Eta gure gazteek arazoak izaten dituzte beraien ahalmen enpresarial hori gauzatzeko. Askotan, eziketa sistemek ez dute narratiba hau partekatzen. Batzutan, enpresaren eta ikasketa zentroaren artean badago deskonexio garrantzitsu bat eta zuek ondo dakizue. Baina edonola ere lanbide heziketaren munduan ikusten dugu zuek aurrera zoaztela. Beste heziketa orokorra baino askoz aurrera gozoaztela eta zuek lotura estua ikusten duzuela eta horrela antolatuta zaudetela gainera enpresaren eta zuen ikasketa bidearen artean. About the robots and how they might be taking over, but lehen robotei buruz hitz egin digute, ezta? Eta esan digute biharretzi behar bada robotak izango direla mundu honetan nagusi. Tira, oraindik ez da horrela. Nik ezagutzen dut jende bat, esate baterako, oso lanpostu interesgarria dituzenak, esate baterako aplikazio mugikorren garatzaileak. Lanbide horiek erabat berriak dira. Duela 10-15 urte ez zegoen horrelakorik. Eta munduko ekonomia foroa ere aipatu duzu. Eta foro horren arabera, gaur egungo gazteen 65%ak urte gutxi barru orain ez dauden lanpostuak sortuko beteko dituzte barkatu. Hau da, gazteek lanpostuak sortu egin behar dituzte. Beraien profila sortu beharra daukate. Autonomo bihurtuko dira, freelance bihurtuko dira, enpresaburu bihurtuko dira eta gazteak berak egin beharra dauka hori. Hemen zerrenda bat ekarri dizut, behar bada ezagutuko duzue. Hor, han eskuinetara 2015 urtea daukazue, ikusten duzuenez. 2015 urtean zernolako gaitasunak ikusten ziren beharrezkoak, eta gero 2020 urtean zernolako beharrak izango ditugun. Ba, lehenengo postuan badakizu ezin den, gauza bera dago, arazo konplexuak ebazteko edo konpontzeko gaitasuna. Batzuek elektroidazketa aipatzen dute, gaitasun numerikoa, baina bada beste gaitasun bat ere oso beharrezkoa, esate baterako gaitasun finantzieroa, gaitasun digitala. Hau da, lehentasunezko gaitasunak zein diren jakin beharra daukagu, horretan pentsatu beharra daukagu. Eta hemen lehenengo postuan gauza bera dago, arazo konplexua konpontzeko gaitasuna, baina gorago, sormena daukagu, adimen emozionala, lankidetzarako gaitasuna, beste gaitasun batzuk. Eta automatizazioa dela eta behar batak alduko ditugu lanpostu batzuk, egia da.
2055erako lanpostu erdiak automatizaturik egongo direlako, baina hala ere giza ahalmenak indartu egin behar ditugu. Zuek behin eta berriz aipatu duzuela lankidetzak izugarrizko garrantzia duela. Ekipoa dela garrantzitsuena, taldea eta talde lanak, ezta? Ba, horretarako ere prozesu bat bete behar dago. Hori ikastia ere zaila da. Taldean lan egiteko gaitasun horrek ez dauka zerikusirik adimen artifizialarekin. Giza ahalmen bada. Eta ekonomia foroak ere alaxe esan du. Gaitasun horiek danak, gaitasun malgu, bigun deielako horiek, gaitasun horiek ere badutela zerikusi enpresa gaitasunarekin. Europar batzordeak errezeta magiko moduko bat eman du, ez da? Ta zein dira osagaiak, errezeta horren osagaiak? Bada, 2020erako ikusten dugunez, pentsamendu kritikoa koordinazioa baino garrantzitsuagoa izango da. Hortik kontukatera. Beste zerrenda bat, hau ere interesgarria izango zaizue behar, bada. Ez dakit ikuste zakezuenan atzekaldetik, baina hau inkesta bada, eta inkesta horretako emaitzak. Pricewaterhousek egin zuen inkesta hau, kontseilu delegatu batzuen artean. Uste dut Pricewaterhouseko web horritik jaitsi dezakezuela. Nahi baldin baduzue. Hemen gaitasun batzuen zerrenda daukagu. Etorkizunean beharrezkoen izango diren gaitasunak. Zeintzuk diren arazoa konpontzea, liderrak izatea, sormena, berrikuntza gaitasuna. Bada, kontseilari delegatuen 1977ak uste du gaitasun horien beharra izango dugula. Eta zenbat eta digitalizazio handiagora jo, orduan eta garrantzi handiago izango dute gaitasun hauek. Eta kontseilari horiek esan zuten, batzuetan ez dala erreza horrelako jendea topatzea. Baina edonola ere gaitasun horien faltak jartzen duela arrakasta arriskuan. Beraz, muinean, funtsean, giza baliabideak daude, langilea dago. Enpresak behar bada digitalizazioa zitze egingo du, automatizazioa zitze egingo du, baina hala ere langileez kezkaturik egon beharko dute beti. Eta gero orain baino gehiago. Gure iritziz, behar bada gaitasun hauexek izango dira garatzeko zailenak. Izan ere, beranduago, beranduegi aste baldin bagara, zaila izango da pertsona gaitasun hauek ikastea. Beraz, zenbat eta lehenago hasi, orduan eta hobeto. Eta arazo hau oso konplexua da. Eta denon artean konpondu behar dugu. Hau da, ea zer egin dezakegun gaitasun horiek sustatzeko. Benetan zailak gaitzak baitira. Zein da modurik onena? Nola neurtu gaitasun horietan arrakasta daukagun edo ez? Oso ieskorrak baitira, iritsi ezinakia batzuetan. Eta nola jakingo dugu formula magiko horretara iristen garen edo ez? Zaila da, baina nik uste dut bide zuzenean goazela. Hala uste dut, hasia gara behintzat, ezik eta sistema guztietan hasia gara gauza hauetan pentsatzen. Gaitasunetan oinarritutako ikasketa prozesuetan hasi gara pentsatzen. Hau da. Ekintzailetasunean hasi gara pentsatzen. Ekintzailetasuna ere ikasten da. Eta hau gauza berria da Europan. Uste dut 2004 urtean erantsi zela zerrenda honetara. Baina orain horrek zerikusia dauka energiarekin, finantzaketarekin. Duela urte batzuk esate ziaten gauza hauta zetzela ikastetxetan hitz egin behar, baina benetan txarra zela gauza horietaz hitz egita. Etzela ekonomia aipatu behar, etzela diru egarria, diru gozea aipatu ere etzela egin behar, hori pekatua zela ia.
Bada, hori aldatu da. Jada ez da horrela. Ez da txarra, orain ez da txarra. Beste gaitasun bada, eta horretan ere ikasi behar, horretan ere ikasi behar dute. Eta ez teoriaren bidez bakarrik, baita ekintzaren edo praktikaren bidez ere. Orain, Europatik datorren txosten bat erakutsiko dizuet. Eurodigitik datorrena. Ekintzailetzaren irakaskuntzaz dihardu. Eta hemen ikusten daiteke zenbat herrialdetan egin den arlo honetan aurrera, zenbat herrialdetan den gaitasun hau beraien estrategietarako gako bat. Eta 11 besterik ez dira, 11 herrialdetan bakarrik da hain garrantzitsua. Beste 8-9tan bada lehentasunezko gauza bat, baina ez giltzarrizkoa edo gakoa. Edo nola ere, guztiak batera hartuta, estatu kide guztien arte, guztien erdira iritsi gara. Beraz, 11 herrialdetan gakoa edo giltzarrizkoa da. Konforme, bada zehozer. Eta danok ados gaude, zenbat eta gazteago hasi honetan orduan eta hobeto dela. Eta gaina mezu hau indartu egin behar dela umea eskolan dagoen bitartean. Geroz eta gehiago aipatu behar zailo, geroz eta indarra handiago eman behar zailo. Tira, erabildaiteke modulo bat honetarako, baina ez da nahikoa. Gai hau behin eta berriz aipatu behar zailo. Zeharkako gai bat izan behar da, eta ezik eta mundu osoan egon behar du. Eta horrela, eragina ondorioa bukle antzeko bat izango da. Bere burua biderkatuz joango da. Geroz eta handiagoa joango da esperientzia batetik bestera. Hobe horrela modulo bakar batean jorratzea baino. Egia da gainera berdin diola zein herrialdetan gaude. Gauden, garrantzitsua da eta leku guztietan berdin dabil. Berdin funtzionatzen du. Hau da, beha, izan ditzakegu sistema ezberdinak, egia da. Baina, gai hau transversala da, zeharkakoa da, esan dut. Eta leku guztietan errepika daiteke. Eta gainera, gai hau, ez da zertan ikastetxetan bakarri jorratu behar. Bertan, parte har dezakete gobernuzkanpoko erakundeek, enpresa erakundeek, beste bazkide batzuek ere bai. Horrela, leku bat baino gehiagotan ikasiko dugun zertan hau. Espazioak izan daitezke formalak, informalak, nahasketak, lanbideziketak oso ondo lantzen du gai hau, baina sakonago jorratu behar dugu, urrunago joan behar dugu. Ez ditugu bakarri gaitasun gogorrak landu behar, gaitasun malguak, bigunak ere landu behar ditugu. Eta gainera, ez da gauza bera, ekintzailetzari buruz ikastea, edo ekintzailetzarako ikastea, edo ekintzailetzaren bidez ikastea, eta oso garrantzitsua da. Hau da, benetako esperientzia bat behar dugu. Ekintzailetza kasu praktikoak erabiliz ikasi behar dugu zer den. Bestela ez dugu inoiz ikasiko, perspektiba beti urrunekoa izango da. Bai, jakingo dugu zer den, baina beti urrunetik ikusita edo edukiko dugu. Ez dugu behar dugun esperientzia hori lortuko. Eta nekez lortuko dugu horrela arrakasta. Tira, gai honei buruzko ikerketatxo bat egin dugu eta behar bada zuentzako lagungarria izango da. Ikerketa proiektu honetan, 3 urtetan jardun genuen, 5 herrialdetan, 12.000 ikaslek parte hartu zuten, gurasoekin ere lan egin genuen, irakaslekin, tokian tokiko komunitatearekin batu ginen, eta saiatu ginen ulertzen, ea, ekintzailetzaren ikasketa prozesu honek zer nolako ondorioak zituen, zer nolako eragina zuen ikasleen artean. Hau da, jakin nahi genuen ea benetan ezer ikaste zuten, labur esan da. Ez bai, benetan gaitasun hauek ieskorrak baitira lehen esan dudan bezala. Jakin nahi genuen ea zerk eramatezik, zerk laguntzen zuen eta zerk oztopatzen zuen ikasketa prozesu honetan. Eta horretarako ariketa bat egin genuen. Eta nik uste dut, ariketa baliagarria dela, oso baliagarria dela, hau da, ikasleari esan genio, zorrezazu enpresa bazure ikastetxean, eta metodologia hau, leku guztietan berdin erabili genuen.
Ikastetxetan erabili genuen, lanbide heziketako zentroetan erabili genuen, eta beti baliot, beti da baliagarria. Hau da, estres test bat egin genuen, tentsio test bat egin genuen, ikusteko ea ondorioak zein ziren. Ea ezer ikasten zuten, lehen esan dudan bezala. Metodo hauek ezagutuko dituzu ez da. Hau da, hasiera batean ideia bat daukagu, brainstorming moduko bat, edo talde bat osatzen dute, erabakitzen dute ze zerbitzu nahi duten eskaini, ze produktu nahi duten ekoiztu, ze enpresa modu nahi duten sortu. Tira, ideia hauek lantzen denbora dexente behar dute. Ideia garrantzitsua delako, ideiak funtzionatu egin behar du. Gu, prozesua luzea da eta guk hortxe gauzkate laguntzeko. Prestaketa hitz egiten dute, ekoizpena hitz egiten dute eta merkatua hitz egiten dute. Esate baterako eduki dezakete lean enpresa plan bat. Eta, bueno, itxaropena da diru apur bat irabaztea, jakina. Akzionisten artean dirua banatzea, baina hori ez da beti gertatzen, jakin ezazue. And win all kinds of prizes for the... Aukera daukate gero lehiaketa batean aurkezteko, sariren bat irabazteko, hain zuzen ere enpresa on bat sortu dutelako. Enpresa sozial bat, edo teknologia aurreratua garatzen duena, edo sormenaren eremuko enpresa bat. Hau da, era askotako produktu eta zerbitzuak asmatzen dituzte gazte horiek haien proposamenetan. Ba, inkesta honetan ikasleen 70%-ak esan zuen 100 ordu baino gehiago eman zituela eginkizun honetan. Ba, kurrikulunean erdia baino gehiago lanbide heziketakoak ziren, beste erdia ez. Eta hor kurrikulo hortan ordu kopuru jakin bat aipatzen zen, baina 100 ordu horiek horri erantzitakoak ziren gauean emandakoa, arratsaldeetan emandakoa, astebukaeran emandakoa. Arrakasta lortu nahi zutelako. Eta zer erakusten digute 100 ordu horiek? Erakusten digute oso garrantzitsuak direla. Hau da, sakon-sakonetik bizi dutela proiektu hortan parte hartu nahi izatea. Eta ordu horiek erabateko garrantzia daukate emaitza onak lortzeko orduan. Zer erakusten digute emaitza hauek? 100 ordu edo gehiago eman zituztenak sailkatu genituen goi mailako aktibitate horretan. Hau da, egin beharreko guztia egiteaz gain beste 100 ordu edo ere sartu zituzten. Batzuk kexatu egiten dira eta esaten dute ordu pila bat ematen dutela proiektu jakin batekin eta gero ez daukatela gogorik ba, matematikari heltzeko edo beste ikasgai batzuei heltzeko. Askorentzat hori kostua da, baina emaitza kualitatibo edo kuantitatiboetan ez zerketzuen erakusten hori koste erantzia zenik. Hau da, ordu hoiek emaitza positiboa besterik ez zuen ematen, hau da, motivazioa handiagoa zen, eskolako errindementua handiagoa zen, eta alegina ere bai, hau da, gehiago saiatzen ziren, eta absentismoak ere bera egiten zuen. Ka, kontua da, zure lantaldeak lan egiten badu, eta zu etxean gelditzen bazara erdi gaixorik, ba hori gaizki ikusita zegoen, eta orduan, ikusten zen, proiektu hauek asko laguntzen zutela. Lantaldean aritzeak asko laguntzen zuela. Talde lan honek motibatu egiten ditu ikasleak. Bueno, bestalde proiektu honetatik beste ikuspegi bat ere bada positiboa dena. Irakaslearentzat ere ona da. Zergatik ikusten dute matematiketan emaitzak hobeak direla, gaitasun zibiko eta digitaletan ere emaitza hobeak dira, hizkuntzak ere hobeto lantzen dira. Hau da, ikusten duguna da kalte ondorio positiboak sortzen dituela. Gainera, zer gehiago erakutsi zigun inkesta honek? Ba, ikusi dugu ikasleak ohartu direla zertarako ikasten dituzten gainantzeko ikasgaiak ere. Ze askotan
ez diegu ondo erakusten matematikek zer lotura daukaten enpresa plan batekin. Ba, hori ere ikusi zuten. Eta beste zerbait ere esaten zuten emaitza honetan irakasleek. Esaten ziguten ikasleek gaitasun berezi batzuk erakusten zituztela ezagutzen ez zituztenak irakasleek. Liderrakoa, ekintzailetasuna, hau da, ikastetxeetan hasi ziren beste estrategia batzuk lantzen plan hauei indar handiago emateko, baina ikastetxearen ikuspegitik. Zuzendari batek hau esan zigun, hasieran irakasleek oztopoak jarri zituztela, hau da, ikerketa proiektu horretan parte hartzea proposatu zietenean, batzuk zalantzak erakutsi zituztela, batez ere, esan zietenean, ikasleen parte hartzea areagotu egin behar zutela, ikasle gehiagok parte hartu behar zutela proiektuan. Baina, zer gertatu zen? Ba, batzuk hasieran ez zutela parte hartu nahi, gero bukaeran esan zuten jarraitu nahi zutela. Egia da, honek guztiak bestelako eragin batzuk ere badakartzala ikastetxeei begira. Europar Batasunak lortu nahi duena da ekintzailetzaren berri izatea ikasle guztiek. Ez 150ak bakarrik, 100ak baizik. Beraz, ideia hau garrantzitsua da, hau da, zenbat ikaslek parte hartuko dute honetan? Jakin behar da, zenbatek lortzen duten gradua, kopurua jakin beharra dago, baina nahi dena da 100ra iristea. Eta zergatik hori, ba hori delako bide bakarra, hor sortzen den etena alde batera uzteko. Badirudi oraingoan lortu dela nolabaiteko horma hori bera botatzea, eta 165 izan dira parte hartu duten irakasleak. Eta lehen entzun dugu, irakasleak mundu honetan guztian gakoa dira. Irakasleek daukate eragin positibo hori areagotzeko gaitasuna. Eta gainera proiektuaren azterlan batek erakusten du, hemen parte hartuta gero irakasleen jarrera positiboagoa dela. Beraz, pentsatu behar duguna da, hemen inbertitzea ez dela beste nunbaiten inbertsioa kentzea. Ez, hori ez da hola, eta ideia hori alde batera utzi behar dugu. Honek guztiak ez dauka inolako eragin txarrik ikastetxeko gainontzeko kontuetan. Eta gainera, gogoratu behar dugu, hau zeharkakoa dela, transversala dela, hau da, ikasgai guztietan lantzen dela. Ikasleentzat ona da, baina baita gizarte osoarentzat ere, ikastetxe guztientzat ere. Eta hau da, guk nahi baldin badugu gure gobernuak hobeak izatea, gure gobernuz kanpoko erakundeak hobeak izatea, gizartea osotasunean hobea izatea, hori nahi badugu, bakontu, hau guzti hau arlo guztietan landu beharko da. Beste ikasketa arlo batzuetan ere laguntzen du, eta adin guztietan dauka eragina. Asko galdetzen diate, zergatik egin behar da lehen hezkuntzan, ba, bai, lehen hezkuntzan ere ikasten da hori. Ez dugu esaten 8 urterekin enpresa bat sortu behar denik, baina bai, erakutsi beharko diegu gauzak elkarteak nola antolatzen diren, nola sortzen den talde bat, zer diren rolak, zer den bakoitzaren erantzukizuna. Eta hori 8 urterekin ere ikusten dute, asko gustatzen zaie, eta hori egin behar dugu. Blankak lehen aipatu dut Blanka, eta berak lortutako Espainiako datu batzuk eman dizkit. Eta hemen esan behar dugu,
Espainia etzela sartzen ikerketa horretan, baina Espainian egindako beste lan batean antzeko emaitzak lortu dira. Ikusi dute errendimentua 120 hobetu dela. Ikasleen 130ek hobetu egin du irakaskuntza sistemaren barruan jarraitzeko aukera. Ikasleen 130ek, 30 gehiagok erakutsi du interes handiagoa. Eta bestalde ekintzailetza gogo edo espiritu hori areagotu egin da. Bestalde, esperientzia ez kognitiboak ere areagotu egin dira. Eta uste dut gainera positiboa dela honek ikasle zaurgarrienei batez ere eragin dizkiela ondorio positiboak. Behar bada ez duzu ikusten letrari txikiena pantalla honetan, baina goiko aldean ze esaten dugu, ba, progresio eredu bat dela, eta hau oso garrantzitsua da gaitasunetan oinarritutako ikaskuntza prozesuetan. Hemen hasten da, maestri antzeko bat lortzen da, eta bukaeran horrelako gaitasun multzo zabal bat lortzen da. Deskubrimentuari buruz, esplorazioari buruz hitz egiten dugu, gero esperimentazioari buruz, eta gero enpresak, benetako enpresak sortzeari buruz hitz egiten hasten gara. Kompetentzien klusterrak ere aipatzen dira, ekintzailetza, komunitatean ikasi beharraz ere hitz egiten da, nazio barroko edo nazioarte mailako komunitateen garrantziaz, bueno, kontu horietaz guztietaz hitz egiten dugu, eta gero baita zer egin behar den ezurmamizko enpresa bat sortzeko orduan. Eta guzti honetan garrantzitsuena balioa sortzea da, eta gizarte osoa arrakasta izango duten negozio horien alde jartzea. Ez dakit hemen batzordeko inor dagoen, ba alda inor hemen batzordekorik. Ba, ezkerraldean ikusiko duzue, ekintzailetzaren kompetentzien markoa daukago, marko hori zertarako sortu zen, ba, ezitzailei laguntzeko, eta horra agertzen ziren, ba, gakoak ziren, arloak orain ez garasiko banan-banan horiek ikusten, baina, bueno, hor dituzue. Esate baterako, ideia eta aukerei buruzko gaitasuna behar zen, baina ez da nahikoa ideiak izatea, ideia horiek ekintza bihurtu behar dira, eta, bueno, hori ere lantzen zen. Baliabide horiek guztiak izan beharko genituzke, aur guzti hau laburpena da, 400 piku daude, hemen daukaguna laburpena baino ez da, baina ikusten duguna da hor hainbat programa daudela, mapa batean jasota, eta ikusten dena da nola sortzen diren ikasketa planak programa horri horren bidez. Eta guk ditugun programak eta ikasketak honekin lotuta daude, badaukate zer ikusirik, edo bueno, non daude hor indarguneak, non daude aholguneak, zertan hobetu dezakegu edukia, nola prestatu behar ditugu irakasleak lana ondo egin dezaten, ze askotan, behin eta berriz gauza bera errepikatzen dugu ikastetxean, eta egin behar dena da hori egokitu eta urtetik urtera aldatu hobetu alizateko. Horrekin batera, komeni da gazteak gaur egun nondik nora dabiltzan jakitea, non dauden jakitea. Gazteek perfil pertsonala izango dute, haien kurrikuluna garatu nahi izango dute, bakoitzak berea garatu nahi izango du. Eta perfil hori erabiliko dute, ba, lanpostuak lortzeko eta bizitzan aurrera egin ahal izateko. Eta kreditu horiek han eta hemen lortuko dituzte titulazioen bidez edo beste edozeinen bidez. Hau da, haien perfila, haien kurrikuluna osatzen joango dira lana ematen dietenei erakusteko eta onak zertan diren ikusteko. Baina arlo honetan ez dago asko nerabeei eskaintzeko modukorik. Sí. Lehen bazegoen Da Vinci Erasmus aurretik bazegoen programa hori, eta Da Vincik zer egin zuen, ba,
egiaztagi moduko bat sortu, esperientzia, ekintzailetza esperientzia hau gainditu zutenentzat. Autoebaluazioa egiten dute eta gero azterketa bat ere gainditu behar dute, eta ikusten dena da, ba, gaitasun horiek lortu duten edo ez, eta lortu badituzte egiaztagiria ematen diete, nahiko zehatza da, baina nik uste dut interesgarria dela lan merkatuan sartu alizateko. Gaur egun 28 herrialdik erabiltzen dute, 22 hizkuntzatan, kontu hau garatzen jarraitu nahi dugu. Oraindik ere badago ze ikasirik, gazteek nola erabiltzen duten, eta azkenengo urteetan ze bilakaera izan den hori aztertzen badugu, ba ikusiko dugu ze bide egin duten eta gero non jarraitu duten. Bestetik ze ikusten dugu? Ikusten dugu hor badela ekintzaileen beste belaunaldi bat, ikusten ari garena da zertan ari diren lanean, zer interesatzen zaien. Eta ze interesatzen zaie? Batez ere goi mailako teknologia berritzaileak. Hori da interesatzen zaiena, kasu askotan, bioteknologiak, medikuntzako teknologiak, teknologia berdeak, arlo hori interesatzen zaie, eta sektore horiek guztiak handitzen ari dira, baina ez hori bakarrik. Balorei ere garrantzia ematen diete, hau da, iraunkortasunari edo jasangarritasunari, garapen jasangarri interesatzen zaie, eta hori mundu hori haien enpresetan landu nahi dute. Hemen daukagu hile horiko neska hori, Estoniatik datorkigu bera. Neska honik robotical.com enpresa bat dauka, behar bada interesatzen zaizue. Ze egiten du? Talentu teknologikoa duten pertsonak, hoien bila diren enpresekin lotzen ditu, plataforma bat sortzen ari da, eta benetan harrigarria da. Berak ikusi zuen hor gazte pila bat zegoela, talentu handiko gazte pila bat, baina gazte horiek askotan ez zekiten ze enpresatan lan egin, ezin zituzen aurkitu, eta berak bere plataformarekin lotu egin ditu bi mundu horiek. Gero beste bat daukagu, Digimark izeneko enpresa daukana. 15 urterekin kodeak sortzen hasi zen, eta 18 urterekin enpresa bat sortu zuen, arrakasta handia izan zuen marketingaren arloan, berehala salto egin zuen nazioarte mailara, eta Europako gazte ekintzaile gazteena bihurtu zen 2007an, baina orain ze egiten du bai? Irabazitako diru horrekin beste ekintzaile batzuei laguntzen ari da, beste ekintzaile horiei enpresak sortzen laguntzen die. Garai batean ze egiten zuten ekintzaile horiek, ba, haien buruei begiratzen zieten, baina beste gazte honen kasuen denboraren erdia beste batzuei laguntzen die. Gero ezkerrekoa, Claudia Schuhoff, Errumaniakoa da, eta Kifter izeneko enpresa dauka, zer egiten du? Errumaniako hainbat hiritan hezkuntza programak lantzen ditu, gazteentzako hezkuntza programak. Batez ere, Europa ekialdeko guneetan. Eta eskubikoa, Be My Eyes, izan zaitez nere begiak, hori da bere programa, futbolean jolas egiten hasi zen, baina minbizia diagnostikatu zioten, aurrera egin zuen, bi hiru aldiz gainditu behar izan du gaitz hori, eta bueno, mediku zerbitzuen, o zerbitzu medikoen enpresa bat sortu zuen, bere esperientzia oinarri hartuta, app bat baino ez da, eta itxuei beste batzuekin harremanetan jartzen laguntzen die, ezagutzen ez dituzten eremuetan harremanetan jartzeko. Teknologia oso soila da, erraza, baina orain beste hainbat enpresa ari dira teknologia hori bera erabiltzen, ba era honetako voluntarioak aurkitzeko, tokian tokiko voluntarioak aurkitzeko. Eta 2017ko Googleko app honenetako bat hartu da. Nik ekintzaile hauen berri eman nahi nizuen, hauek zertan ari dira esaten dute, zeintzu dira nire baloreak, zer da garrantzitsua niretako eta zer nolako enpresa sortu nahi dut, adibide batzuk baino ez ziren. Eta ja bukatzeko aipamen iruzkin txiki batzuk, lehenbizi,
esan behar dut, aldaketa hau ez dela kontu arina izango, benetan kontu sakona izango da, eta lotura handia egongo da gaitasun hauek barneratu eta hobeto lan egitearen inguruan. Dena den, hezkuntza arloan egiten den inbertsioa Europan gero eta txikiagoa dela, eta hori ez da positiboa, gure giza kapitalean inbertitu beharra daukagu. Enpresek ikastetxeekin lan egin nahi dute, baina ikusten dute, ba, konplexua dela sistema hori, bestetik. Ikastetxeek enpresekin lan egin nahi dute, baina ez daukate nahikoa denbora, beraz, garrantzitsua da lankidetza eredu hau bultzatzea. Eta ja, bukatzeko, nik adibide individuala, banan-banakoa jarri ditut, baina beste mundu hori hor dago, ez da, big dataren mundu hori, ikerketaren mundua, hori ere landu behar da, horri ere heldu behar diogu, alde batera utzi gabe, ze mundu horrek ere eragin handia izango du garapen iraunkor edo garapen jasangarriaren arloan. Horrekin batera, guk zer lortu nahi dugu? Guk enpresei erakutsi nahi diegu kontu hauetan inbertitzea ezinbestekoa dela, inbertsi ona dela. Eta uste dut hori egiten badute, hobea izango dela etorkizunerako.